Lutxo Egia naiz, Santanderren jaiotako bilbotarra, idazlea, gidoilaria, performanceak ere egiten ditut, hainbat saltzatan nabil, Bilbon bira kulturgunean, Ahotzeneako kideare banaiz, eta, holantze. Hasi nintzen idazten 28 urterekin, argitaratzen idazten lehenago, egia esateko euskara ikasten hasi nintzenean, hasi nintzen idazten, eta lehendabiziko liburua, ez du gogoratzen urtea, 2000 urtean edo, 28 urterekin argitaratu nuen. Roberto Bolañosen idazlea letra handiz, pasio handiz bizi zuen bere afizioa eta bere ogibidea, eta gero beti gustatu zait Bolañok ze mundutara eraman izan nauen. Oso Bolañozalea naz, bai. Identitarteak da bi aktoreren antzeslan labur bat, eta bere izenak dioenez, identitatei buruzko antzeslan komikoa da. Klabe surrealistan eta komizidade handiko lana. Antzerkiaz gain, nik batez ere nobela idazten dut, eta azken aldion gidoiak bakarrik idatzi ditut. Azken urteetan gidoiak bakarrik. Fikziozko gidoiak, dokumentaletarako gidoiak. Batez ere fikzioa, egia esateko hasi nintzen idazten fikzioagatik eta fikziotik, eta prosa. Behar bada da gehien erakartzen nauena edo hain arte gehien erakarri nauena, baina azken urtetan, badira urte batzuk ez dudala ipuin bat idatzi edo novela bat idatzi, eta aldiz antzerkiak eta esan dudan bezala gidoiak. Nik idazteko behar dut lasaitasun handia, eta aukeran nahiago dut etxean idatzi beste edozein tokitan baino. Hasierak eta amaierak importantea dira, ez da? Ezian daiteke edozein, baina ez dakit, hasierak engantzatu behar gaitu, ez da? Eta orduan, nik uste idazle guztio saiatzen gaela hasiera, erakargarriak egiten, gero beste gauza bada lortzen dugun. Hori galdera potoloa da. Nik lehenik eta behin idatzi baino lehen ikusi behar dut, batez ere novela bat baldin bada, ikusi behar dut novela osoa eta egituratu behar dut. Gero ja horreri heldu. Orduan, nik netzako lehen lana edo lanik gaitzena da hori, ez da? Egituratzea dana, eraikitzea egitura bat, ezurdura bat. Eta gero hortik aurrera erraza bat da, idaztea bera ez zait kostatzen. Hori erraza da, idazteak berak asetzen gaitu nik uste idazleok, ez da? Idazten dezunean, gainera, aurrikusita ez zenuzkan gauzak agertzen dira, eta idazteak berak ematen dizu plazera, batzutan ere tentzio bat da, ez da, jakina. Baina nik uste dute idazleoi horrek ematen digu, idazteak ematen digu plazera, eta asetzen gaitu eta osatzen gaitu. Nik liburu bati, nien oso exigenti erakurtzen detenien, baina, bi gauza eskatzizkiot, edo bintzat bietako bat, edo plazer estetiko bat, edo gogoeta bat provokatzea, zorraraztea. Eta biak baldin badira, plazer estetiko bat
eta hausnartzea, konbidatzea, hobe. Eta ja barrenak astintzen baizkit, izugarri. Idazleak beti imaginatzen ditu irakurleak, eta azkenian irakurleak dira idazleon proiekzioak. Idaztean eraikitzen ditugu irakurleak, eta ziurrenik ez dakate zer ikusirik proiekzio horiekin. Euskaraz idaztea nire kasuan zerbait naturala izan zen, baina ikaste prozesu batetik etorri izan. Alegia, euskara ikasten hasi nintzenean, 23 urtekin, ekin nion batez ere idazteari, asko idazteari, eta hortik sortu zen bide hori, ez da? Eta aukera hori, zatik ez idatzi fikzio euskeraz, nahiko naturala izan zen, ez zen erabaki bat naturala. Euskal literatura sistema txiki eta anomalo baten baitan dago, azken batean hizkuntzak baldintzatzen eta definitzen du sistema, eta onartzen baldin bagaude, hizkuntza subalterno badala, edo menperatu, edo minorizatu, edo nahi dezun bezala horrek eragiten dio. Eta orduan, ezinbestean hori guztia agertu behar da gure literaturan, ez da? Gero horretaz gain, nik esango nuke beste dozein literaturaren ezaugarriak izan alditula. Batez ere, hizkuntzaren egoerak eta sistemak, hortik eratorritako sistemak markatu aldu literatura, baina berez, nik uste gaur egun beste idazleek idazten dutenean, beste dozein hizkuntzatako eta kultur sistematako hemen Europan behintzat, ez dakit, ezaugarri antzekoak izan ditzakete eta ez nuke esango nik bereizgarri berezirik dakanik. Ez, inondik inora. Adibide bat jarriko dizut, identitateen eremuan. Basko euskalduna. Ni adibidez, ni ez naz basko sentitzen. Cuando hablo en castellano, yo no soy vasco. Zergatik, basko kategoriak ez du euskera bere baitan biltzen. Espainol kategoriak espainola bilduko du derrigorrez. Legez eta horrela perzibitzen dugulako. Edo frantses kategoriak, edo txinatar kategoriak. Hori basko kategoriarekin ez da gertatzen. Orduan, erdaldunak, baskoak nolabait esateko, ez dute behar hori sentituko. Euskaldunok adibidez, basko hitza ez dugu erabiltzen, euskalduna erabiltzen dugu, eta euskalduna askoz inklusiboagoa da, beste lurralde batera garamatza. Orduan, euskeraz bizitzeak eta espainolez bizitzeak eta hitz batzuk eta kontzeptu batzuk edo hitz batzuk erabiltzeak ziurrenik atak ezberdinetan jartzen gaituzte. Orduan, importantea da, hizkuntzak importantea dira zentzu horretan. Ez nuke nahi kanpaina huts bat izaterik. Azken batean, nik performantzea nunean, erakutsi nahi nuen azkenean nola eraikitzen diren harreman batzuk eta identitate batzuk, eta eguneroko bizitzan naturaltzat hartzen deguna, harreman batzuk, ez direla naturalak, baizik eta egunero eraikitzen dira, ez da? Eta horrematen dira botere joko batzuk, eta orduan, asmoa hori izan, Euskaraldian, Euskaraldiari begira nahi nuke jendeak hausnartzea hizkuntzari buruz eta batez ere konturatzea gure hizkuntz ohiturak hobetu aldirela, gure hizkuntz jokabideak aldatu aldirela.
hizkuntzei dagokionez gure harremanetan edozein harreman ez dela naturala, baizik eta bueno, eraiki egiten dela egunerokotasunean eta orduan eraiki bezala deseraiki aldirela, aldatu aldirela, hobetu aldirela. Bueno, nik uste gustatuko litzaidake euskaraldiak ideien mailan eragitea. Jon Sarasuak esaten du, kontu ez da bazoa erdi beteta edo erdi hutsik ikustea, berak esaten du, bazo edo alontzia pitzatuta daola eta galtzen dula, ezta? Orduan, bueno, hor kokatuta eta hori ulertuta, bueno, beti jarrera positibo bat eduki behar dugu, bueno, euskeraz biziko bagara eta aurrera egingo badugu. Onbidean bai ikusiko dugu udazkenean edo datorren urtean, baina, bueno, oraindik ez dakit, ezin dezaket ezer esan, ze, bueno, proposamen bat daukat eta nik gustatuko litzaidake azkenean idazten duzu antzeslan bat eta denok nahiko genuke antzeslan hori oholtza baten ikustea. Dirudienez, garai likido batean bizi gara, Bauman, baina identitate aldaezin, finko eta esentzialista horiek ere gure artean daude. Eta uste baino gehiago, tamalez. Baditut ideia batzuk. Iaz performance bat egin nuen Bartzelonan eta hortik nahiko nuke testu bat atera, novela labur bat atera, baina horretarako behar dut lehen aipatutako lasaitasun hori gaur egun ez daukadana. Eta beste alde batetik bazkate bizpahiru ideia beste performance martxan jartzeko. Baina, bueno, denbora behar dut.